80. urteurren honetan pentsatzen dugu ez dela bakarrik oroimenaren kontua, baizik eta mobilizazioaren kontua. 80 urte hauek ez dira doainik pasatu, eta oraindik frankismoaren astarnak nabariak direlako mobilizazioa beharrezkoa da. Impunitate osoa gainera, jarraitzen duelako estatuan eta estatuko hainbat gobernuk eta alderdiek babesten dutelako impunitate hori. Beraz, Euskal Plataformak garbi zuen 80. urteurren honetan mobilizatzeko urtea ere bazela. Eta zorionez, badira, hainbat alderdi eta sindikatu ere gurekin bat egin dutenak, hilan 16an, arratsaldeko 7:00 Santos Juanes plazan izango da ekitaldi bat, Bilboko hortik sartu zirelako, atxuritik sartu zirelako hilan 16an jadanik. 17an izango da ekimen nagusiena, arratsaldeko 6:00 manifestazioa, hainbat alderdik eta sindikatuk ere bat eginaz, eliptika enparantza horretatik, hain zuzen egun hauetan arranotxo hori desmontatzen ari direnez, ondo datorkigu hori, eta uste dut Arriagaraino izango dela manifestapen hori. Igandian 18an beste bi ekitaldi bat, baina bi tokitan egingo dena, izango da alde batetik Lauella, Artxandako tokian, dakigunez, azkenetariko tokia erresistentzia benetan planteatu zena frankistei. Elkarteratzea izango da, eta elkarteratze honetan bai, hemen esan beharra daukagu alderdi guztiak bat egiten dutela, bai udaletxekoak eta udaletxekoak ez diren alderdiak ere, bat egiten dute elkarretaratze honetan eguerdiko 12etan. Baina, ordubete lehenago ere, Egirletako gurutzean egingo da elkarretaratze bat hain zuzen, gurutze hori ere frankistek hartu zutelako beraientzat eta beste simbologia frankista bat bilakatu zutelako gurutze hori, naiz eta karlistetako gerratetik egon hor.